kultur taldeak espalditu zeukan egitarri sorta bantolatzeko asmoa, udalarekin berehala bat egin genuen. 1926an, abuztuaren 16an, frankistak sartu zirenean zizurkilen, 5 herritar afuzilatu zituzten, 5 republikanoak eta 5 bere ideak defenditzeatik bakarrikat utzituzten. Gun 5 horiek gomindu nahi ditugu, baina ulertu nahi dugu, 5 horiek gomintzeaz aparte, omendu nahi ditugula 5 horietan, frankismoaren guztian zehar, Euskal Herriak eta bereziki zizurkinek jasan duen sufrimindu guztia. Horregatikan, orain ekarriko ditugu hemen familia horiek, 5 familia ditugu. 5 familia drama bat egin ez, 2 drama egin bitxien ez. Bat, pasa zutela, eta bigarrena, guretzat, frankismoak izan duen merito igondira, izan da, lortu duela gu horietaz ahaztea. Alegia, 75 urte pasa dira, eta non egon gera, eta hori autokritika gogorra inbier dugu, non egon gera guztiok, horietaz gogoratzeko. Non egon dira instituzioak, non egon da udaletxea, non egon da herritarrak, non etako bat, Teorzionekoa, Juan Almorza, familia dago, etxetik agatera ezitik, gaur, eta ez dira etorriko, Juan Almorza, Teorzionekoa zaten dut, fusilaketako baten, 28 zituenean, harrapatu zuten, ezkondua zen, familiarik ez, Ibarren harrapatu zuten, eta afusilatu zuten Tolosan. Beste familia bat, Adunigarko Elias Konstantzio Mendizabal, bere arreba Jesusa dago, Adunigarko Jesusak oso gogoan du, bere amakin zagoela nola etorri ziren anaiaren bila, Konstantzio Elias Konstantzio 25 zituen, eta nola eraman zuten etxetika. Oso gogoan du hori da, bizitzen du. Tolosa eraman zuten, gero ikara, Ondarreta gaztetxera, eta galdu arrastoa. Badirudi, oihartzuna juntzala, badirudi beran ote dagoen, eta hori da beste drama. Familia hori drama da, gainera, ezakitela bere anaia, bere atea, zinun dagoen, zugarria. Gabino Barroso, bestea. Gabino Barroso, eskondua. Iruzime alabetak, hau bere, Josetxo bere zenean dago. Josetxo batean, Gabino, Fraizoloan lan egiten zuen, antxe gordetzen, gerra hasi zenien antxe gordetzen, eta monja batek salatu zuen, eta Eliasen bide beretsua eman zuen. Hau da, Tolosa Ondarreta, oihartzun, bera, ez dakizu seguru nun dagoen, badirudi beran, ote dauden familia. Hirugarrengo familia, Jose Cruz, Zuriarrain, Euraldiatikak etorri zinik ibili dira, gutxienez lehenzuan etorri dagoen lehenzu hiloba bat, espe, emendabein. Hau, Zubimuntzu jarrekoa, lehenkoa zatenak eta edade pizkadak duten hor, barrera zinoroa, orkoa. Hau, honek dauka beste trama bat gainera. Eta da bere Jose Cruz honen emaztea, bera jentea zegoela emaztea Donostira juntzen, 3 alabakin, eta bomba batek 3 alabakin erkiran 2 hil. Beraz, eta gero, bera Bizkaien atxilatu zuten, eta fusilatu zuten. Jose Cruz, Zuriarrain. Garrena, bosgarriko bat badukagu, Juan Cruz, Iribarren, hau bere zilagunakoa zen, baina aurreran bizitzen, eta hori ere gure zerrendan jarrita daukagu, baina ez daukagu bere dato hile dauzkagu. Beraz, 5 familia hauengan, azpimarratu nahi dut, 5 familia hauek ahazturatik atera nahi ditugu, bere oroimena rekuperatu nahi dugu, bere duintasuna rekuperatu, eta gero bereziki 5 hauengan frankismo guztien sufrimendua irudikatu nahi dugu.
erakunde adierazpen honen bidez, aitortza egin nahi die faxistek fusilatu zituzten herritarrei. Eta euren bidez, gerra eta errepresioa pairatu zuten zizurkildar guztiei. Elias Constancio Mendizabal, Juan Almorza, Gabino Barroso, Jose Cruz Zubiarrai eta Juan Cruz Piruarrenen memoria aldarrikatu nahi dugu. Faxistek hil zituzten demokrazia defendatzeagatik. Oroimena aldarrikatu nahi dugu. Ez ahaztea, berriz ez gertatzeko bermea delako. Atxeko gatillo hotxak naiz bihotzean egin min. Azken oihu bat lauaitetara barne adorearekin. Errepublika askatasuna gugana heldu da oi hartzuna. Horren otzen, horren gordin, horma otzetan goitikan bera. Hainbeste odol kantafin, batzuen lanak eta denborak guztia estalienzin. Haiei leku bat bihotz barnean, gure gogota oroi menean, behar geniek egin, berriro gerta ez dadin. Behar geniek egin, berriro gerta ez dadin.